Gaur, sinatuko dukun elkarlanerako programak 150 euskal udalerriek osatzen duten sare nagusian ezarriko du 10 hilabona. Eta urrats honi behar duen garrantzia eman nahi diot. Nire ustez, kalitatezko ekimen honek, sakon-sakoneko sustrai eta izaera humanista du. Behar handiak dituen pertsona, gizakia, udal politikagintzaren zentroan jartzen duelako. Parte hartuko duten jendea, ero personak, botikak egoki erabiltzea da gure helburua. Hori da, hain simple, baina hain horren atzetik lan asko egin behar da. Badakigu, ondo dakigu gainea, persona nagusiak, ia erdiak, ez dute ondo erabiltzen botikak. Horrek, olako egoera, ze ekartzen du, osasun aldetik gauza txarrak eta ekonomia aldetik dirua botatzea. Ez betetzea tratamendu medikuak esaten duten bezala, badakar gauza txarrak. Da, programa honetan, pertsona nagusiak, badakigu, ez direla gai botikak ondo erabiltzeko ez daukate, dependentzia daukatela, eta abar, orduan botikak, botikariak, farmazilariak, ze ingo duten laguntza eman. Laguntza hori ondo betetzea, erabilera ondo eta egoki egitea. Botikak egoki erabiltzea ze dakar, euren ziurtasuna, botikan, sendagaien ziurtasuna eta eraginkortasuna bultzatzea. Hori da, simple, baina hori da. Eta horrek ze ekartzen du atzekaldetik, botikak ezagutu eta hauek nola erabili jakitea. Eta farmazilariak lan hori egingo dute. Eta programa honekin lortu izan duguna, izan da atxikidura, tratamenduaren kiko atxikidura, 70% batetik 80%ra igotzea. Horrezeatik, Eusko Jaurlaritzako Osasun Sailak eta Euskal Farmazilarien Elkargoa programa hau martxan jarri zuten bere garaian 2009an, eta gaur egun ja 156 Euskal Udal Herri eta 329 farmazia daude programa barruan. Guztira, gure erkidegoan daude 833 farmazia, eta hortik 712 prest daude honelako programa baten parte hartzeko. Erabiltzaileen artean oso ongi onartuta dagoen programa da, hau da, 98%ak ematen dute beraien antolakuntzako eta botika hartzeko onuragarria dela programa hau.